Gaur, 2012 Nafarroa bizirik ekimenetik, Amaiurko gazteluaren maketa aurkeztu nahi dugu. Alde batetik ja, bueno, martxoan, Amaiur herrian bertan ikusgai egon zen, bueno, maketa erraldoia deitu alduguna, eta beste alde batetik erreprodukzio txiki hau. Eskertu nahi dugu, oso, bueno, bai bereziki, bueno, Iñaki Sagredok, urte hauetan egindako lana, beste alde batetik Amaiur herrian, ere bere memoria berreskuratzeko egindako lanak ere eskertu nahi ditugu. Eta baita ere, Aranzadi elkarteak ere, bere, bueno, urte luze hauetan Amaiurko gazteluan egindako induzketak. Eta baita ere, bueno, Vicente Azpilicueta, hor ideiaren sortzailea, eta baita ere, bueno, German, eta bueno, hor, norbanakoak ere implikatuak egon direnak proiektu honetan, pues, beraien lana eskertu nahi dugu. Nafarra bizirik ekimenetik maketa eta irudi honek duen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Zeren, bueno, orain dela 500 urte hasitako konkista prozesuan Amaiurko gaztelua berak bere biziko garrantzia izan zuen. Bueno, konkistaren pasadizoak oroitzeko prozesu honetan beste pauso bat aurrera eman dugu eta gaur egun zer ez dagoen toki batean ere hori. Lehen esan dugun bezala gaztelu bat altxatu dugu, ez? Oroimenaren gaztelu bat altxatu dugu Amaiur herrian bertan. Maketa hau ikusgai egongo da Amaiurko baselizan. Bertan bisita gidatuak prestatzen ari dira, gustoa egiten ari dituzte ere Amaiurko biztanleek, Amaiurko herrian bertan. Horrekin egin nahi duguna da ere Amaiurko herriak lekukoa hartzea, oroimen historikoa berreskuratzeko bide honetan lekuko hartzea eta beraiek izatea beraien historiaren protagonistak, ez? Ordun beraz, mendik aurrera animatu nahi dugu jendea, uno jende guztiari, Amaiur herrira bizitatzera, Amaiurko gazteloaren induzketak ezagutzera eta Amaiurko gazteloaren inguruan dagoen historia guztiare ezagutzera.